Baina zara estua da. Izar handientzako musika dau. Izar handientzako musika behar dut eta izarrak ere bai. Sekutar bat benetan famatu, ospetsu egiten da, imitatzen duten momentutik aurrera. Zuek hortagu hemen saioan, bakarren bat, imitatu zuten. Eta hori norri izan zen, izar hori norri izan zen, gure txur. Nabil, hemen ze kontatzen duzuen, Osea, flipetan nabil, osea, enamoraztia. Osea, eske flipetan, eske agian zupakizu zertaz hain naizen, Agian, bueno, igual ez da Naomi beste zozer kontajatzu, baina bakin hiltaz gaizki izakabilela beste neska batekin nabilenetik. Baina, bera, gauza bat esango txute, Naomi, osea, jo, enamoraztia. Osea, ni Miamikuan naz, Miami Beach, Miami Beach of Miami, ulertzen gotzu, eta hola garritu ezkeo flipen gozu, Jo, menamoraztia. Nere estilismue, da trendi topik Euskal Herri mailan. Ulertzen naiz nahiko trendin, Gauza bat ez nagotu. Ikusten dozun gorpuz hau, hola, sutitu ingonaz, ikusten dozun gorpuz hau, pizka, eske surfa bakizu, surfa belagoetatik hola. Eta, bueno, eta jarraitu aldot, baina, osea, irian kamomila botatzen jun bardot eta banoa, Osea, que venga, aurre, Tendentzia sortzen behintzat ari zara. Ostia, kristolako aktoria. Zio, hormaza, nik ikusi nabanean, bidali hostien mensaje bat, da jarri nabanete bat, da, ostia, nire, katxarruakin, eskarapelagaz, da uliakin, no seke, baina jantzea, txangletekin, eta nik flipetan etxian, ezin naban sinestu. Zure gestoak, zure esaldiak, ez da? Iguala. Baina bai, oso ondo indau, benetan, ondo.